Orain dela urte asko eta asko, Ziripot izeneko gizon bat bizi zen Lantzeko herrian. Gizon potoloa zen Ziripot. Ia ezin zuen ibili ere egi. Hortik atera kontuak zein gizena eta makala zen. Baina gizon patxaratsua eta alaia zen Ziripot, eta denek maite zuten herrian. Hain gizena eta baldarra zenez, ez zen lanerako gauza, baina gauza bat egiten zuen ondo Ziripotek. Ipuinak kontatu. Ipuinen truke herritarrek jatekoa eta edatekoa ematen zizkioten Ziripoti. Hori Ziripot, gaur gazta puska bat eta ogia ekarri dizkizu, esaten zion batek. Eta nik ardo pitxer bat, beste batek. Beste batek haragi egosi pixka bat ekarriko zion, eta hurrengoak katilukada bat salda bero. Eta orduan Ziripotek ipuin polit bat kontatzen zien eskarronez. Bake ederrean eta pozik bizi ziren denak Lantzeko herria. Baina egun batean, Mielotxin izeneko erraldoi bat azaldu zen, eta harekin Zaldiko etorri zen. Erdi gizon, erdi zaldi zen izaki bat. Zakarra eta gaiztoa zen Mielotxin, eta deabrua bera bezain bihurria Zaldiko. Etorri orduko, herritar guztiak bildu zituzten herriko plazan eta hala esan zien Mielotxinek turrumoia bezalako ahots beldurgarriaz. Hemendik aurrera, guk agintzen dugu herri honetan. Eta entzun ongi guztiok, zuetako bakoitzak zerbait ekarri beharko digu etxetik egunero, bestela! Egin zien mehatxu Mielotxinek. Jendea marmarka hasi zen protesta eginez, baina Mielotxinek isilarazi egin zituen berehala. Iso demoniak aikuak! Eta hobeduzue gure aginduak betetzea! Esan zuen garrasika Mielotxine. Jende guztia beldurturik zegoen. Eta Mielotxinek agindutakoa betetzen hasi ziren guztiak. Mielotxin eta Zaldiko plazaren erdian jartzen ziren egunero, eta herriko jendeak zerbait eramaten zien etxetik. Ziripot zen ezer eramaten ez zien bakarra. Gaixoak ez baitzuen zer eramanik. Behin, hala esan zio Mielotxinek Ziripoti petral egin da. Aizu potolo! Zatozona! Ziripot gizara joa makal hurbildu zen. Zug, zergatik ez dikuzu ezer ekartzen, Galdetu zion zakar Mielotxinek. Ezer ez duenak ezin ezer eman. Erantzun zion Ziripotek. Aizu, tontola potolo! Gurekin txantxa gutxi gero, Egin zion garrasi Mielotxinek. Zaldiko ere haserre zegoen. Eta Ziripoten gana joanez, ostiko bat eman zion bere zaldi hanka haiekin. Hori, guri adarra jona izateagatik! Ziripot gaixoa lurrera erori zen. Altxatzen saiatu zen baina alferrik. Baldarregia zen bere gorputz potolo hura mugitzeko. Bitartean, Mielotxinek eta Zaldikok barre egiten zioten Ziripot gizara joari. Altxa zaitez lurretik, potolo kokolo! Esaten zioten burlaka. Gaua etorri zen. Eta denak etxera bildu ziren. Mielotxin eta Zaldiko ere lotara joan ziren. Herria hutsik zegoen. Ziripot gaixoa bakarrik geratu zen herriko plazan, lurretik altxa ezinik. Inork laguntzen espazion, han igaro beharko zuen gau osoa. Baina gauerdian, herriko jendea agertzen hasi zen isilik. Zazpi gizonen artean zutik jarri zuten Ziripot. Ez dago eskubiderik, honek ezin du horrela segi! Etxera joan eta egitaiak
aitzurrak eta sardeak hartu zituzten. Eta gero, Mielotxin eta Zaldikoren bila joan ziren denak batera. Zaldiko ordea, ies egin zuen, Zaldiankekin erraz egiten baita korrika. Baina Mielotxin erraldoia harrapatu egin zuten. Herritarrek damutzeko eta barkamena eskatzeko esan zioten Mielotxini. Baina Mielotxinek harro erantzun zien. Ni damutzeko eta zuei barkamena eskatzeko, ez horixe? Kanarrualakoak, ikusiko duzue! Egin zien amenazo. Orduan epaiketa egin zioten Mielotxini herriko plazan. Eta denek aho batez erabaki zuten erraldoia sutan errebe hartzela. Eta halaxe egin zuten. Dena pasatu zenean, lasaitasuna itzuli zen berriro ere herrira. Ziripotek kontu zaharrak eta ipuinak kontatzen jarraitu zuen, eta berriro pozik eta zoriontsu bizi izan ziren Lantzeko herria.